Txangurroaren errebolta. Bazen behin itsasondoan, koral arrezife eder baten ondoan, Peio izeneko txangurro bat. Peio oso dotorea zen eta beti azken modara joaten zen. Egun batean, Peiok zerbait berria aurkitu zuen korronteak ekarrita. Jogur pote bat. Liluretuta begiratu zuen, ordura arte ez baitzuen horrelako tramankulu bitxirik ikusi, eta osagarri moduan erabiltzea erabaki zuen. Bere buru gainean ipini zuen, txapela bailitzan, eta itsas animalia guztiak berari begirak eratu ziren txundituta eta mirezmenez. Ozeanoko txangurrorik xarmantena zen Peio. Txapel dotore hura ezinbesteko bihurtu zen Peiorentzat. Egunero erabiltzen zuen modu ezberdinetan apainduz, behin jogur potea buruan trabatuta geratu zitzaion arte. Dortoka batek, igerian zegoela, jogur potea indarrez bultzatu eta txapela buruan larre gizartu zion, begiak tapatuz. Peiok ezer ikusi ezinik, hanka bat zare batean sartu eta estropezu egin zuen, txiribuelta olimpiko bat eman eta itsasondoko arearen kontra jo zuen. Damba! Kolpea zerrekuperatu zenean, ingurura begiratu eta konturatu zen bere ozeano maitea supermerkatu baten biltegia zirudiela. Plastikozko poltsak, botillak, zareak eta lastotxoak nonai zeuden, baita bere txapela kutxuna ere. Korapilatutako sarea moztu eta zerre itsasoko animalia guztiak bilera batera deitu zituen, egoerari irtenbidea emateko. Han elkartu ziren mundu osoko espezieak, haien artean, lea balea, sudurrean plastikozko lastotxo bat zeramalarik, adar bakarra bailitzan. Marta legatza, plastikozko poltsa bat jantzita iritzi zena, soineko modernoa zela ezanez. Eta izurde talde bat, zare zahar batekin voleibolean jokatzen saiatu zirenean, korapilatuta amaitu zutenak. Nahikoa da! Oiukatu zuen Peiok, pintxa bat plastikozko sardezka baten kontra joz. Gizakiet opari gehiegi bidaltzen dizkigute, eta ez dira loreak hain zuzen. Gure etxea zabortegi bat irudi, planto egin eta errebolta bat egin behar dugu. Itzulketa operazioa! Animalia guztiak ados jarri ziren. Gau hartan, marea gora zegoela hondartzara hurbildu ziren. Peioren gidaritzapean, itsasoko korronteak erabiliz, ondoko zabor guztiak olatuen bidez hondartzako aretara bultzatu zuten berriro. Zuek botatakoa, zuek jaso! Pentsatzen zuen Peiok bere pintza txikiekin bultzatzen zuen bitartean. Hurrengo goizean, herriko jendea hondartzara joan zenean, harrituta geratu zen. Area ez zegoen garbi, milaka plastiko zeuden lerro-lerro jarrita. Sos, mezua, osatuko balute bezala. Ura ikusita, herritarrak konturatu ziren ozeanoak kexa bat bidali ziela. Egun hartatik aurrera, herrian etzen plastikozko poltsa bakar bat ere erabili, eta astebururo joaten ziren hondartza garbitzera. Peio txangurroa bitartean, bere koralera itzuli zen, lasai-lasai. Bere txapela berria etzen plastikozkoa, maskor natural bat baizik, eta lagunei ezaten zien. Ikusten, gizakei batzutan gauzak gogorazi behar zaizkie. Baina hurrengoan sardina ustelak bidaliko dizkiegu opari, ea orduan azkarago ikasten duten. Eta arrainkatu, ipuina hau jarraian bukatu.